Urteri errepaso ekonomikoa giderakoan aurtengo izgakoa globalizazioa da. Urteko gai nagusien artean dagoen elementua delako. Globalizazioen ondorioa da esate baterako altzairen sektoreak Euskal Herrian eta oro har Europako batasun osoan bizi duen krisia. Bai, aurten askotan entzun dugu Txinak dumping egiten duela altzairoekin, hori da Pekinek saltzen duela produkzio kostuen azpitik altzairua. Horrek Europako merkatua orokorrean desorekatu du. Eta enpresak hasi dira murrizketak egiten. Europan adibidez, 2008-tik 4.500 langile gutxiago daude sektorean, eta gaitza Euskal Herriera be ailegatu da. Bai, ArcelorMittal da hor protagonista, itxin du Zumarragako altzairutegi historikoa, azkenean 209 behargin kaleratu dira. Sestaon ere itxizuna ArcelorMittalrek ACB altzairutegia. Eta gero berriro iriki dula, baina produkzio oso txikiarekin eta bakarek egun da. Azte burutan, egun da berroi langile. Eta produkzio asko txikiagoarekin, bai. Beste ziurgabetasun fokua Sidenor horren dago. Egon zan, albiste posgarri bat langileentzako, Sidenorreko zuzendaritzak erosi zuenean enpresa multinazional brasildarrari, Gerdauri. Baina ikusi dena da txakurrak etxenera oinutzi dabiltzala, ze zuzendaritza berriak orain proposatu du lanaldiak erdira bajatzea eta lantegi batzuk iztea, adibidez. Dena den, globalizazioak sortu duen krisi bat dela, baina globalizazioa berak krisian sartu da, 2006 urtean, inoiz baino garbiago globalizazioaren krisia da, besteak beste, Brexita eta Donald Trumpen garaipena ekarri duen faktore bat. Bai, beste faktore bat izango litzake adibidez, nazioarteko merkataritza itunak kolokan jarri direla, alde batetik zeta, osta-osta, onartu zen Europan, gogoratu Baloniak zelan eukizuen ari baten, azkenean zeinatu zen, baina ari baten egon zen. Eta tip estatu batuen eta Europaren arteko merkataritza ituna ere izozkak joan dago. Bai, itzoiek erabilizitun Cecilia Maestrom Europako batzordeko merkataritza komisarioak, zuzen ere Donald Trumpek hauteskundeak irabazi ondoren. Donald Trumpen esan zuen, TPP, Pazifikoko ituna, merkataritza ituna ez dula sinatuko, Obamak sinatuko ituna Trumpek ez dula berretxiko, eta gero ondoren Europako batzordeak automatikoki ulertu zuen ere TTIP ez duela aurrera egingo, eta horri utzi dute, noizbait ateratzeko izozkailu horretatik. Bai, badirudi protekzionismoa ari dela indarra hartzen, batez ere eskuinean, Trump bera protekzionismoaren kapa jantzite da orkestu zen, da irabazi zuen, eta kolokan daude itun horiek. Dana dela, globalizazioaren kerrinkez eta ari gara berbetan, baina globalizazioa horrek ez duena izan globalizazioa bertan bera jauziko danik. Itxura guztien arabera globalizazioari da sartzen beste fase baten, post-globalizazioa edo ez dakik guzelan daitu, eta forma saldatuko da, bilakera bat izango du, eta jungo gara bilakera hori. 2017ko gai nagusia seguraski globalizazioa izango da, nionek esan den bezala, urrengo fasea, zertan den garbiago ikusiko den urtea izango delako.